Zango 2007 urtean lortutako ordezkaria galdu egin dutelako Santurtziko udalean. Kasu honetan, zenbaketa, eta hau ere Espainiako gobernutik ailegatu zaigu, 24,9%koa da. Berriro dugu, iturrien arabera, zenbaketa portzentakea altuagoa edo txikiagoa. Azkoitin, Eusko Alderdi Jeltzalea bigarren 6 zinegotzikin bat galtzen du oraingoan. Azkoitia baik 2 zinegotzi lortzen ditu. Azkoitian zenbatuta 12% dagoenean, PSek zinegotzi bat galtzen du eta bakarra dauka, eta PPek Azkoitian zeukan zinegotzi bakarra galdu egiten du. Honen bestez, datu horiek ikusita gero, berriro ere interpretaziora joko dugu, naiz eta Azpeitiko udalaren datuak ere baditugun, kasu honetan Gipuzkoako Foru Aldunditik ailegatu zaizkigu eta ikusten duzuenez zenbatuta ia 58 dago. Azkoitian bezala, Azpeitian ere Bildu irabazitu 11 zinegotzi izango ditu udalean. Eusko Alderdi Jeltzaleak 5 galdu ditu, 11 batek bat, Aralarrek ez dute ordezkaritzarik izango, ez eta Alderdi Popularrak ere. Honen beste, ziriburu handi eta herri txikixauetako datuak baditugu, hauek datu ofizialak dira, beraz orain, zehaztasun eta zorroztasun gehiago eskatu beharko diegu gure politikariei. Ander Artzak, zurea da estutzeko eginkizuna. Hori da, eta estutzeko eginkizun horretan, orokorrean EAEko datuak ere hartuko ditugu, izan ere oroar EAen, Euskal Autonomia Erkidegoan, EAJak botoen 39,86 lortu du. Ia 1,30. Bildu izango litzateke bigarren indarra, botoen 1,25,84 PSek geratuko litzateke hirugarren, botoen 17,24 eta Alderdi Popularra laugarren izango litzateke, botoen 12,70. Esan bezala, hauek oraintxe bertan, herrietan zenbatu dituzten botoak batuta atera dugu datua, dagoenean atera ditugu datu hauek. Zer iruditzen zaizue, zer gertatuko da hemendik aurrera, egoera politikoa asko aldatu daiteke eta? Bai, nik uste, egoerak oso anitzak, oso desberdinak ematen ari dira, bildu indarrarekin sartu da. Nik azpimarratzekotan, guri dagokigunez, noski eta esan dudaren hildo horretatik, Bilbon 15 zinegotzi baldin baditugu, horrek esan nahi du, 29, beraz, beste jokalari bat sartzen da, eta, noski, gu bera egiten dugu, hemen gutxi gora bera 5 puntutan, gero, nuloek kontutan hartzen baldin baditugu, 12,5 izan ziren, eta orain Bilduri eman zaio 17. Gero bestetik, barkatu, 12, eta orain ematen zaio 25, beraz, bikoiztu nahi du, gu jetxe egiten garela, baina oroar, gutxi gora bera, 5 puntu jesten dugu, baina mantentzen dugu, Bildu nuloak hartzen. Baina arabatik ez dugu ezagutzen oraindik ezer eta komenigarria izango litzateke datu guztiak komentatzeko eta Euskadin gertatu dena jakiteko. Ere, 5 eskuratu dituelako. Euskadiko Alderdi Sozialistak 3 galdu ditu, Ezker Batuak ez duke ordezkaritzarik izango, ez eta Aralarrek ere berriro diogu 160 zenbatuta dagoenean Bilboko udalean. Gehiengo osoan momentuz, beraz, Iñaki Azkunerentzat, zenbatuta dagoenean, Odon Lelontzaren zerrendak 8 zinegotzi dauzka, baina 3 zinegotzi galdu egiten ditu. Bere atzetik, baina zinegotzi kopuru berberakin, Bildu. Alderdi Popularrak 6 bere ordezkaritzari eusten dio bebai. Alderdi Jeltzaleak 5 zinegotzik. Eta honen bestez, berriro, orain Gasteizko heldu behar dugu, lehen dabiziko datuak dira, 56 dago zenbatuta, Espainiako Barne Ministeritzatik ailegatu zaigu kasu honetan datua. Alderdi Popularrak irabaziko luke Gasteizko udala 10 zinegotzirekin, orain hurrena baino bat gehiago. Euskadiko Alderdi Sozialistak 6, 3 galdu. Bergaran irabaztearekin gehiengo absolutuarekin, edo Bilduk Gernikan irabaztearekin gehiengo absolutuarekin. Ikuste hori espero ziteko.
harridurarik ez du horrek sortzen. Eta ez du harridurarik sortzen, ez duk Ander esaten zenuenean, hasiko zeate tuerkak eta estutzen eta baina gehiengoa lortzeko eskatuko dituzu. Bere laguntza. Eguneko iaituak. Nik gauza bat esan nuke hasteko, eta da, Bilduren aldetik propaganda gutxiago behar genuela, eta izpide gutxiago beste alderdien aldetik, eta erraztasun gehiago Bildu legeztatu izateko, eta ez azkenengo orduan, azkenengo minutuan, eta azkenengo segundan. Propaganda, Bilduren, esaten da efektua, ni ezen gustatzen kausa eta efektuaz gile egitea, baina Bildu sartu baldin bada indarrarekin da, indar hori hor zegoelako, eta indar hori ezeztatua zegoelako. Estrasburgoko epaitegiak argia esan zuen, esan behar zuena, eta argia aipatu zuen batzaka, eta den estrategia horretan zegoela. Eurentzako, etorri ezin erantzako berantzako. Eurentzako! Baina nik ez dakit soziologia zientzia dena da ez. Baina soziologia. Eta soziologia elektorala da. Baditugu dagoeneko hauteskunde hauetako datu adierazgarriak. Eta emaitzek Bilduren apostua berretsi dute. Euskal Herriko gehiengoak aldarrikatzen zuen aldaketa berretsi dute. Itxaropena eta ilusioa Bilduren botoetan gauzatu duzuenoi eskerrik beroenak eman nahi dizkizuegu. Eta eskertu ez ezik, bihartik aurrera Euskal Erakundeak ehunkaudal eta datozen orduetan jakinaraziko dituztenak kudeatzeko eman diguzuen agindua gustura baino arduraz ere hartuko dugula hitz ematen dizuegu. Gabon Euskal Herria, la hora de Bildu, la hora que anunciábamos, ha llegado por fin a Euskal Herria.